Errege zorrie. Erreine batek bazuen alaba txipitxo bat, eta behin, ure horrastatzen aizelaik, buruen zorri bat arpatu zion. Zorri ure hil beharrean, nonbait altxatu eta hazi behartzela erabaki zuten, zenbat handitzen zen kusteko. Ta egunek torri, zorrie bargoista bat bezlatsuko hain zen. Baino zahartu erintzen, eta gero hil. Atxekabe handi hartu zuten erreinek eta bere alabak. Ta zorrie zerbait oroitzepenin behar zutela ta, larro ekendu eta arekin atabal bat intzuten. Gogoak maten zilaik, atabala jotzen omen zuten eta alaxe, zorri zoroitzen omen ziren. Behin batean jotzen aizelaik, alabak bere amai errantzion. Norek pentsatu behar luke atabala hau zorri larruzine dela? Ez luke ez, iniork azertatiko, erantzun zion amak. Solasek, aitek ikesi zituelaik, kontuarekin sos puske baten idabazteko modu bururetu zitzaion. Sari handi bet eskaini zuen, atabalure zer ezin ezen erten zuen haindeko. Azertatzen ez zuenak, ordainetan, zenbait sos man beharko zuen. Eskinitako diro ure, idabazteko esperientzeikin, zer nahi gizaseme eta mazteki hurbildu ziren erregaren ganat. Asiri larruzine da, errantzuen batek. Katu larruzkoa da, bertze batek. Pollo larruzin dute, bertziak. Ez zuen niorkera zertatiko. Denboraketan, ez handikurrun, bazen gizaseme bat, buruen zenbait makur bazuena. Guratsuen menian ez baitzuen egon nahi, mundu kurrigan behar zuela erranta etxetik atrazen. Bidean aitzin ez aielaik, gizon bat arpatu zuen lurrean etzanta, begarri lurri txikie. Ze aitzen galdin zion? Belarra nola sortzen den aitzen nahi naiz. Ez bidetuzu behar itxarrak, zenbatean torko zara neretako mutil. Unen bertzean, jarraiki badan eri. Biek, bidea jokatu ziren, eta alako batean bertze gizon bat arpatu zuten oian batean. Alimeleko arboltzarrak belarrizpiek balire bezala eskuekin hartu, eta erroetek atratzen aizela. Izeseme unen inderrak ustian, bertziek, arrituek zein gozuen galdin zioten. 12 dozeinekin, zama hundi betin eta erregein iriret gan nahi nuke esaltzerat. Erostarek errantzion berari jarraikin eibazion, sari ona maintziola. Tarekin gantzen. Alako batean, bertze gizon bat aurpegi garbitzen arpatu zuten. Zer jaiz? Hementxe, pusketa aldatu xe iriret gateko prestatzen, bazkalten horikotz zan beharra naiz. Bazkalten horikotz, berankara ez duk? Ordu batzuetako bidea badare, nire zango haundiokekin, ordu kuarto baten buruko antxe naiz. Ikere mutil izen nahi duk. Baietz erran, eta elkarrekin gantziren. Irien sartu zirelaik, etzabilenan bertze solasi. Erregia bazuela atabal bat, eta niork etzakila zer ezin ezen. Lau gizonek, erregein etxean ondoko ostatu batean sartu ziren. Ta nagusi erostarek bere mutil begarri erneure, erregiain etxe aldeko leio baten ondoan patu zuen. Erregiain etxeko solasak aitu, eta aituteko akari kontatzeko manatuz. Ilu nabarrean solasok aitu zituen. Hau diruketa gura tabalunekin bildu dugune. Ta oino bildiko dugune. Ba, niork ez dezake jakin atabal hau zer ezin eden. Mutilek solaseken berri mantzion bere nausiei, eta azken hau bere munian erregien jaureiret gantzen. Bertze haunitz bezala, atabalure zer ezin ezen erterat, eta lemiziko aletik errantzuen. Errege jaune, atabala hau, zorri larruzine da. Orduen erregiak, ordurertio bildu diru guzie, ez zuen aski eskaini zuen sari emateko. Gizon batek jasanala diruz manez geroz, gainerako abarkatiko ziola errantzion erregeai. Erregea akortzen, baino bertzia, abilago, mutilazkarrure berekin gana baitzuen, arek jasanala diru hornitzeko, ez zuen aski izan erregeak